Ez que, nire ama esan berrizko, Ez. Nire ama jaizotez ize zorian. Horregaitik maketo, baina segaitik zelan diba zabala horre. Bueno, esango zu. Nire osabi Ebaristo jaio zen berrizan, ospitala Bai. Aitite, itzuri kanteru erosan. Orduan temporetarako. Ja, oin bai, ja, kara, da gaztelara. Sozizon bat buruan eza zero hartu ben kontratie kamino egiten de Linternar de la Sierra, Canaicosa de la Sierra, la kilometro terdi. Da pentsat dut orduan alderantu joan dine, izango zelan, Pikatxoi eta Palie, izango zira alderantu joan dinek. Famerez jiru gana da. Nire ama jaizo dut. Gero, handik hori akadu banien, egon hango kanpo santue. Canaicosa de la Sierrako kanpo santue. Inok ez da enterraban. Zerra, kanpo santu labormak. Da, itxuriek pleitu giban ezera terreno nusabak eta ayuntamentu eta terreno nusabak itxuri da zuan pleitu eta gero egon jokan da horbak da. Eta gero horiak hau banien joen zana aitinke Burgo de Osmara. Bueno, zelako irite da. Da zerri bana, erraki duela. Da honek begizo, boste o zeiro zematen bezan. Karo, ahi benien kargu pastau da, gero zertzen azabaldu joan. Da horiak hau banien, handi beste amazazpi bat kilometra aurrera, Bernanga de Duerora, kursan beste kamino, beste trozo bat egin. Da berro eta mosturtaz jausik isoik, da maurra renegurien enterra. Han enterrote dugu zua ikike. Bai, riba deskablote da, zera. Errize. Errize. Nire ama jaizu zan. Nire ama da Kastillani. Claro. Da Ebaristo da berrezi jaizu. Baina ni zura maite segul ez dut entzun, baina bestie Kastillano txikizia. Kastillano txikizia berrezi jaizu da, eta nire ama... Baina zura ma beti berreztarka.